Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, funtzio baten gorakortasuna, berakortasuna, maximo minimoak kalkulatuko ditugu. Funtzio honen gorakortasuna, berakortasuna eta bere maximo minimoak kalkulatu behar ditugu. Horretarako, lehenengo deribatua behar dugu. Orduan, deribatuko dugu. Funtzioa razionala izan da, bai, izendatzailea berbi. Eta gero, goikoaren deribatua, bi isa, bider behekoaren deribatua, deribatu barik parkatu, izaken bat, orain minus goikoa deribatu barik, eta behekoaren deribatua bat. Ez da jartzen, bat. Garatuko dugu, bi isa berbi, minus isa berbi, isa berbi, eta minus bi isa. Hau izango da, lehenengo deribatua. Maximo minimoak ateratzeko, malda 0, hau da, lehenengo deribatua berdin 0 egin behar dugu. Vale. Kalkulatuko dugu orduan, hau, izendatzailea joango da, eta geratzen da, goikoa berdin 0, orduan isa faktor komuna egingo dugu, isaken bi geratzen da, eta orduan alde batetik 0, beste aldetik bi. Bai, funtzioa gorakorra izateko malda positiboa eduki behar du, hau da, lehenengo deribatua positibo izan behar dela, eta berakorra izateko negatibo. Orduan, kokatuko ditugu maximo minimoak, mutur relatibo horiek, bai, eta aztertuko ditugu hiru tarte hauetan zer gertatuko den lehenengo deribatuarekin. Ados, ez funtzioarekin, lehenengo deribatuarekin. Orduan, hemen daukagu hiru adibidez. Bai, bekoa berbi izan da, beti izango da positibo. Eta hemen, hiru, hau erabili aldugu edo hau. Hiru positibo, hiruken bi positibo, positibo bider positibo, positibo, gorakorra izango da. Gero, hemen batekin, berriro, hau positibo izango da, batekin ez da existitzen funtzioa, bai, erabili 0,5 edo 1,5, hau izango da 0,5 ekin positibo, eta hau izango da negatibo, positibo, bider negatibo, negatibo, berakorra da. Eta orduan hemen ze daukagu, minimo bat, hau izango da minimoa, eta hemen negatibo denean, minus bat adibidez, hau izango da positibo, minus bat, negatibo, negatibo, positibo. Orduan, 0 izango da gure maksimoa. Bai? Gero, puntua irudikatzeko kalkulatu behar dugu bere i, bere f de 0 eta f de bi. Eta hor bai, erabili behar dugu funtzioa, funtzioaren balioa. 0rekin erraza, 0 ematen da, eta birekin lau zati bat, lau. Hauek izango dira, maximo minimoa gorakortasuna eta berakortasuna. Batzutan, idatzi behar dugu gorakortasuna, gorakorra, bai, noiz den gorakorra tarteak, eta noiz den beherakorra. Bai, kasu honetan gorakorra da, minus infinitotik 0ra, hartu barik, parentesekin, bildura, bitik, infinitora. Eta berakorra izango da 0tik laura. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.